Kaixo, Gaztezulo sale, Gaztezulo aldizkariaren iraileko alean topatuko duzunaren aurrerapena dau. Markel Alberdi Ibartarra da gure azalaren protagonista, igerilari profesionala da Alberdi. 100 metro estilo librean eta Espainiako errekorraren jabea da. Abestietako hitzak literatura aldira. Musika eta literatur munduan berriz ere lehenengo planoan dagoen galdera horri tiraka erreportajea egin dute Saioa Balestenak eta Leire Palaciosek. Tempora, Lutopet, Arkaizkano eta Pisaldi sortzaileekin mintzatu dira. Zinemaren glamurrak jantzen du Donostia irailean eta Aitorra Baroaren eskutik zinemaldian zer ikusteko proposamenik ez duzu faltan izango. Hoi bezala, bitxikeriekin datorkigu Galderi Izagirre erreportaje fotografikoan. Espazioa esku artera hurbildu dugu astronautak espedizioak egiteko erabili zituzten jantzi originalen erretratuak aurkituko dituzu Gaztezulon. Astore markako Euskal Selekzioko poltsa daukagu gure arpidedunen artean banatzeko. Parte hartu nahi baduzu, sartu gure webguneko lehiaketa katalean eta eman gure orrialdeetan topatuko duzun galderaren erantzun zuzena. Eskuratu Gaztezulo zure herriko kioskoan edo egin urte osoko arpidetza 22 euroren truke etxean jasoko duzu aldizkaria. Gaztezulo i eta aire munduak.